Urtean zeharreko seigarren domeka barkatu. Lukasen liburuko pasarte ederra ientzun egin dugu. Zoriontasuna. Jesusek zorioneko benetako bidea agertu duzku. Munduak agintzen duzkunean ez ezik, jankokoak guretzat kura dauanean oinarritzen dan zorioneko bidea. Tarrigarria badabe, benetako zoriontasun hori beti ez dago geure ustez egon beharko leuken lekuetan. Sarritan kurutzeari, sakrifizioari, berpizkundeari lotuta dago. Jesusek dinosku, zorionekoak behartzo, zuzena eta jangoekoaren erreinua. Harrigarri zamar, guretzat zoriona, oparatuasunegaz, arrakastagaz, sufrimenturik ezaz lotzen duguta. Alandabe, benetako zoriona beste nonbait dagoala, erakusten duzko Jesusek hain zuzen be, jangoekoarengan uste osoa izateko. Bere maitasuna jasoteko eta bestei haren errukia eroateko gaitasunean. Eta bide horretan kurutzabe aurkitu behinke. Badakigu kurutzea zer dan. Urteak joan, urteak etorri danok bizidan izan doguz barkatu zaitasunak, gaixotasunak, galerak, porrotak, eta arrasa hartu behinke etzia. Bidea ez dela kurutzean amaitzen erakusten duzku Jesusek. Gure kurutzeak maitasunez eta fede zeroan ezken, berpizkundera zabaltzen gara eta horredatza benetako zoriona. Jesusek bere bizitzaz agertuzkunez, bere oinaz eta eriotza ez iran amaiera izan. Bizi barriaren hasiera baino, berpiztutako bizi betearen hasiera. Zenideok, hau da Jesusek proposatzen duzkun bidie, sufrimentu ez da alperrekoa, eta zentzuz bete daiteke. Kristoren kurutzeagaz lotzen dugunean, eta gure kurutzeak hartu eta pazientzia eta maitasuna zero batean. Jankoak zorioneko egiten gaitu. Zailtasunetan urratzen gara eta gehien beragana, orduantze sentitzen dugu bere errukia, eta orduantze zabaldu gehinke erruki hori. Jesusek errukitzu izaten erakusten duzku, eta mezu garrantzitsua da hori gure alkartearentzat. Bizitzan zehar ikasi dugu errukiaren barkamenaren premina gorrian dagoan zenidei laguntzaren balioa. Kuntu garrantzitsua da, zorioneko bidien errukitzu izateak. Zorioneko egiten gaitu erruki utzadan jangoekoaren bihozbera urrarentzen gaituta. Gure alkarte sendoa dago, baina zahartu tebe. Itxaropen ez beteta egon behar gara. Gauza asko bizi izan dugu. Baina gaur egun be, jangoekoen agintzan sinisten dugu. Badakigu gure kurutzeak ez dira azkena. Berpizkundea dalako gure itxaropena. Orain negarrez dagozanek, barre egingo dabela agintzen duzku Jesusek. Sufritzen dagozanek, kontsolamendua aurkituko dabela. Eta ziurtasun hori esker zendu irauten dugu. Zoriontsuak betirako bizitzaren agintzaren begiak jarriz bizitzeko dei dira. Ez da bai bide erraza, baina bai zentzuz betetakoa. Benetan zorioneko izango gara bihos bera, bagara, gure kurutzeak fede sartzen badoguz, eta berpizkundean itxaropena badugu. Zenideok, alkarregaz egin da egun jaunak jarri duzkun bidea. Ez da egun bildurrik izan zailtasunean, kurutzearen atzean, berkiusten deren argi dagota, eta hau da gure egundoko zoriona. Hoi jainko bihotz garbi eta zintzoengan biziko zarala gindu dozu, zeure graziari esker. Egizuz, zeure bizitzeko izateko gai. Otoitzazten da jaunaren berbia gogoratuz, baina nola jakin daiteke jaunaren agariela. Otoitzak berak galdera zuzen eta erraz hau erantzuten dau bihotzez. Kristok itxura zuzte, baino korapia atxoagoa dan zerbait bizi izan behar eban zuzentasunez eta bihotzez. Horregatik eskatzen dugu jangoekoari, grazia izan daitela gurekin bizi ahal izateko. Aukera ematen duzkunak izan be, jangoekoaren graziak munduko beste Kristok nola izan gaitek esan erakusten duzkun bidiera. Gure bizitzeagaz, munduan jangoekoaren irudia egitea esaten deutza dugula erakustea. Eskaintza honek jauna, garbitu gaizala eta erabarritu zure nahia betetzen dabenentzat. Izan daitela betiko, sariaren ituri.
Oparien gaineko otoitza erakusten dizku zer dan, olagazio bat. Jaunak garbi galtzeko eta barrizteko erakusten dizkun bide bat. Garizuman aurreko azken domeka honetan, eskatzen dutxago jaunari, beharteak garbi dezala gure bizitza barria. Zertarako eta jangoikoaren betiko maitasuna eta betiko denetasuna gure begiekin ikustea. Besterik ez dan, saria erakusteko. Zugantik dugu bizitza, mugitzea eta izatea. Gorputzenetan bizi garala ere, egunero sentitzen dugu zure maitasuna. Eta betiko bizien hasia ere badaukagu, eta Jesusinea artetik biztuan espiritu lehen doai dugunok, badago itxaropen betiko salbazio izango dugula Pasko misterioa. Urtean zeharreko, domekako 6. prefazioa, betiko Paskoaren agiria. Gure bizitzagaz, jangoikoak paralitikoa bezala, legenduna bezala, Pedroen amaginarreba bezala sendatu gaituela erakutsi nahi badugu, gure bizitzak jangoikoarengan mugitzen eta existitzen garan seinale izan behar dabe. Baita gure bizi mugekin eta gorpuz mugekin horrela berak prestaten diskusen maitasun probaz beberbaz berba egiten dugu. Berak egun baterako betiko Paskoaz gozateko aukera erakusten dizkuna. Betireko Paskoa zeinen Espiritu Santua guana izuri izan delako. Deituak baikara. Jan ezazu Kristoren berpizpen hauan horrela, izuritako hildako enartean bizitza. Bizidun eta bizitza hemoniko munduaren erdian bizitza izan gaitezen. Jauna, zerutarogi osasungarri emon duzkuzu janari. Egizu bilatu daiguzela geuk ere beti egiazko bizitza, moten duzkuen ondasunak. Eukaristia maitzeko jaunari eskatzen dutzagu, jaso dugun janaria, zeruko gozamen horiek inoiz ezazten lagundi ezagutela. Benetako bizitza eta berak ematen duzkun Kristoren bizitza hori, ziurtatzea dala, hau da gure fedie. Aste honak izan, soteriko baten bat seguramente daturen hastian, baketopaketara etorriko da zariela Gernikera ba, han ikusiko gara. Bakezaleak eta bakegileak izan behar gara. Ez bakarrik egun datorren zapatuan ez, gure bizitza osoan bakegileak eta bakezaleak izan behar gara.